Iepa, zer moduz? Gaur lagunduko nauzue estudioa montatzen. Goazen ba, xiu! Bueno, ikusten duzuen bezala, listo, akitu dugu. Bere lana badu, Zenik izerdi derrak botatjot. Birau da dela, Bino, bueno, guaintxe bertan erakutsiko dizuet, eta ber gustatzen zaizuen. Bueno ba, hauxe da estudioa, eta idatzi zein ikusi nahiko zenuteken hementxe. Aio, hurrengo arte!